uztailaren lehenengo asteburuan izaten dira. San Martin bezperan ematen zaie. Hasieran bolalandera eta salbearekin ostirala. Egunean zehar ez da ezer egoten, baina gauean kontzertua egoten dira. Etorri diren taldeak berri txarra zutagarri gaurko betangarri. Eta egoten diren ekintzak, mozorro lehiaketak. Plaza Saski. Bi egugur zatiren gainean bi pertsona jartzen dira. Eta aurrera joan behar dira erori gabe. Tortilla txapelketa. Tortilla patata onenak erabaten du saria. Arrautza jautiketa. Pertsona batek palankana bat jartzen du buruan, besteak arrautza barrura bota behar du. Hemen bi egur gainen neutan Mikel, eta gero hemen tortilli eitzen egotezin norek erun gora bezarize. Hemen pertsona bat geldirik arrautzen osotako daben, eta hemen eura ama arrautzen asartetako piztik. Txarri atrapeti, txerria plazan soltatu eta bilagunek harrapatu behar dute. Bata begiak itxita eta bestea sakuarekin mehen jolasak. Mena sargazkizet, hemen jolasakin, eta gero hemen bertzu botaten pertsolariak. Gehien berriz pertsolari asko etortzen dira. Gehien gustatzen zaidana hauxe eta hauxera. Txarra atrapaketik eta bi egurren gainean. Bi pertsona txarrez atrapaten. Hemen beste bi pertsona. Plaza Eski, pertsona bi egurren gainen, bi egurren gainen. Alderarik, aito zer? Zer hori Plaza Eski? Plaza Eski, egurreke bai, gero sokak ipini, gero bi pertsona plantako gainin eta sokan azpitzik sartu
deporti aquí, Laburra sentire normala, Normala, ez dakit. edo berezi sentire. Laburra. Ni no estoy viendo, no estoy viendo. Laban etxeko zen, Zer digati? Zer talde zer da? Zer txindola. Ez da zurra. Zer bat? Teatropaketan jokatu? Bai. Zer egin da? Zer etxe guztetik jatu gehien txarri atrapaketia plaza eski? Bosta pupa. Ondo paso nabenta. Gehien usta jatu zen. Zer nire? Da, hori txarri atrapetan. Hori hartu mozinak, Bosta pupa. Zer rolatz? Zer diatzu samotako jaize? Bai, nire beste gainera. Zerrane? Na, txarri atrapetan. Martzel eta Aitorra monokue. Zer maitane? Zein joko guztiak orki gehien? Zer? Zein joko guztiak orki gehien? Niri danak. Zer baider? Gero txarrisa trapuetekun zeitzen da txarrisaz. Ez dakit. Irabazteta benadiena gala bitxe. Atrapeten da bena txarrisi berantzako egiten dau. Bai. Baiz. Ordune, hautene, joan eta nik juten baga txarrisi atrapetan da txarrisi horitzen mogu, leutzako da txarrisi? Bai. Baina beti ez da berduen batek etxea. Ba. Aurten orduan txarrisi atrapetan. Xerri bai. Nerte egon Ia, sari zelan ere moetzen, atrapetan jutean.